proiektua da belar denda bat, denda ekologiko bat, eta bertan saltzen ditut elikagai ekologikoak, fitoterapia eta senda belarrak eta kosmetika naturala. Esperientzia daukat kanpu honetan beste enpresa batzuentzat lan egiten, eta gogoan naukan pixkat nire proiektua egiteko nire sello pertsonalarekin, eta gogoan nuen pixkat nire burua bultzatzeko eta proiektu bat nire kabuz aurrera eramateko. Egia esan laguntza handia izan dut, alde batetik bidaso aktiboatik. Lehenengo momentutik galdetzera jo nintzenean pixkat nola egin ezaken edo laguntza handia eman didate, eta gero familia eta lagunen artetik ere laguntza oso handia izan dut. Nik uste kanpo honetan ezetz, gizona edo emakumea izan aukera berdina ditugula ekintzaile izateko, laguntzaren bat jaso dute emakume eta gaztea izateagatik, baina emakume edo gizon izan ez dago desberdintasunik horrelako proiektu bat aurrera eramateko. Ez bi aldiz pentsatzeko eta aurrera egiteko dudarik gabe. Ez da gauza erresa, baina aukera izan da, nik uste polita dela zure kabuz proiektu bat aurrera eramatea eta pentsatu gabe aurrera egiteko. Baina laguntza eskatzeko hasieratik prestatzeko hasi baino lehen proiektua.